Ni? Ondo? Oso ondo? Bai. Ez, aspaldi ez nahi zion behakin. De hecho, ja aztuta dauket. Hola da bizitza. Aurreku nire lagunek ikusi omen zeben. Niken hiloben ezerre galdeu. Pasiran omen zeben. Hori bakarrik, galden hiloben. Zorea zoatzen, bixera berde batekin. Eta behai berdie etzaio sekula gustau. Baina, bueno, nire hori berdin zait. Aspaldi da harremana utzi genuela. Harremana utzi nula, harreman hori nik utzi nun. Eta nik primera nago oso ondo, bai, zorogarri, bai. Zeba galdetzen jezuzien nik oso ondo, no? Superauta daket, aztuta daket. Ez detela harremana guztiz askar? Nik? Eta nola ite hori? Zuke harremanak modu osasuntxu baten eraiki nahi badituzu, badakizu, lardaxka, sexu, genero eta bikoteo aholkularitza zerbitzura jo laikezu.